Bueno, ondo, hori, hirugarren eguna, gaurko etapa gaina nahiko gorra, eta guztua, esperientzia oso ona, jende asko parte hartzen, jende asko herritan, eta egia esan uste duna baino harrera asko zobea, eta uste duna baino jendea aktiboago, irripar batekin, da, bueno, bintzat aldarrikapena ere bai, irripar batekin egin alizateko aukera ematen digu. Bai, azkenean kaina hasieran gizarte zibilaren talde batek orain presoak dinamika martxan jarri zuen, azkenean urriaren 20irako manifestazio bat deituta ere, baina bueno, guk uste dugu beste pauso batzuetan bezala gizarteak eduki duen parte hartze aktiboa beharrezkoa dela ere presoen espetxe politika aldaketan da presoen eskubideen defentsan, eta horregatik ere Monde Marsan eta Zabaia lotu nahi izan ditugu. Monde Marsan, Frantziako espetxe aldaketan izaten ari den referentzialtasunagatik, eta Zabaiak gure ustez izan beharko lukenagatik, ez? Eta horretarako gizarte zibil aktibo bat behar dugu, gizarte zibil konprometitu bat, eta bueno, biziketa bezalako ekimene aktibo batekin, dinamiko batekin, jendeak pedalkada, bi kartzelak lotzea eta pausoak eman behar hori erakustea. Gaur hirugarren etapa Donostitik Altsasoagoaz, baina hemen orain Goierritikan, harrera herri geratu da jendea, ibai itsaso ondon ikasteietan alegin eta legorretan jendea batu zaigu, hemen ordizia azkenean 150 goiti pertsona sartu geha, harrera ikaragarria izan da, eta bueno, oraintxe batzuk bazkaltzen atxaldako prestatzen. Bai, egia esan, bideak piskarekan nekean amaitzen da, lehenengo gurean eurila izan genuen, gaur eguzkia, da bueno, gogoekin. Presoak!